nor dago hemen? Nire ohearen azpian munstro bat dago. Eskutatu behar dut. Norbaitek mesedez lagundu nazan. Lagundu mesedez? Alexen ahotsa alda. Alex, zer gertatzen ari da hemen? Nire ohearen azpian munstro izugarri bat dago. Ez kezkatu, Alex. Alex, monstruak ez dira existitzen zure irudimenana da. Ez didazu zinezten begiratu ohearen azpian. Monstro, goizeko janaria hartzeko ordua da. Opa, hori bai sorpresa. Guentzat zerbait utzi zenezakeen. Bai, baina helduei laguntza eskatu diezaiegun. Ez, guk geuk kudeatuko dugu. Badakizu zer, eman diezaiogun gehiago jaten. Agian orduan joango da. Ongi, zerbait prestatuko dut jateko. Yummy! 1, 2... Jana bukatu da. Ondo, Alex. Beraz, ona, hemen plana, nik jaten jarriko dut eta zuk munstroa harrapatu. Ongi prest nago. Aizu, Jana desagertu da. Orain berehala harrapatuko dugu. Teba, hemen dago oraindik. Ez dago inor hemen, agian ase dago eta alde egin du. Hemen dago, 100% eman ezazu eskuila. Alex, utzi hori, ez dago inor hor. Lagundu nazan, Eva. Itxoin, Alex. Munstroak eskuilea jandu. Orain beldur handiagoa dut. Bizkortu, Eva. Horixe, munstro, nahikoa ohearen azpian eskutatzea. Harrapatuko zaitut. Munstro! Ez berriz ez! Alex, lagundu nazazu. Benetan indartsua da, eta bere atzaparrak handiak dira ezin dugu horren erraz garaitu. Orain jasoko du. Badihiru! Nor dago hor, Eva? Zergatik saiatzen zara ni jotzen? Zer egiten duzu hemen? Aita kontuz, munstroak daude hor. Ez dago munstrorik hor ni nintzen. Eta Jana, nor jan zuen jan guztia, eta aspiradorearen eskuila. Ni izan nintzen, ohea konpontzen ari nintzen, oso gozenengoen, ezin izan nion eutzi. Badirudi gauzak ikusten ditudala besterik gabe. Banekien, Alex. Aurrok, gogoratu ez dagoela munstrorik, pertsonaia guzti horiek gure buruan sortuak dira. Beraz, munstroak nire buruan bizi dira atera itzazu. Ez dago munstrorik batere gure buruak asmatzen ditu beldurtzeko. Hala ere, munstro bat bada existitzen dena. Zein motatako munstroa? Kilika egilea, eta orain kilikak egingo dizkizu.
Zer da soinu hori? Gelditu behar dut. Ondo zaude. Alex, Steffi, imagina dezakezu? Pentsatu nuen robot erraldoi bat ari zela zuri erasotzen. ni eta nire Batman jostailu berria gara. Alex, monstruak ez dira benetakoak. Zaguzar bizikleta. Zer da hori? Beldurtu nauzu. Gelditu behar dut. Ondo zaude, Alex. Dasha, munstroek erasotzen zaituztela pentsatu nuen. Zein barregarria zaren jolastu nirekin, Alex. Entzuten alduzu hori? Zer da hau? Lagundu. Ez, ausarta izan behar du. Jostailuak bakarrik non daude dinosauroak. Alex, ondo zaude, etorri hona jolastu dezagun elkarrekin. Hemen eraso egiten duten monstro beldurgarriak ikusi nituen. Non daude? Alex, esan dizut, monstruak ez dira existitzen. Zer da soinu hori? Zoaz! Ez dago monstrorik. Oh, kaixo, Alex, lagunduko aldidazu garbitzen. Bai, Iban, ahaldu, baina non dago mamua? Alex, mamuak ez dira existitzen, baina hautsa bai, txukundu dezagun. Egina. Iban, orain jolastu algaitezke elkarrekin? Bai, noski, lan bikaina egin duzu, jolastu dezagun. Lan bikaina. Zer da soinu hori? Zer da hau? Ez. Hau oso beldurgarria da. Ez,
Ausarta izan behar du? Zer gertatzen ari da? Kaixo, Alex, zatoz gurete festara. Ongi da. Zer da soinu hori? Hau oso beldurgarria da. Beldurrari aurre egin behar diot. Zatoz nirekin! Ongi da. Aita, nire ustez munstro bat zen. Oh, ez dago munstrorik. Zure irudimena besterik ez da. Nire irudimena da. Munstroak ez dira benetakoa. Zer ikusi nahiko zenuke? Agian, animali buruzko zerbait. Wow! Aita eta Alex telebista ikusten ari dira. Goza dezagun. Alex, entzuten alduzu soinua. Entzun aldezakezu hori. Ez, aita, zure irudimena besterik ez da. Beldurtu alzaitut, ni naiz Dasha. Begira zein nahazpila. Barkatu, lagunak garbitzen lagunduko dizue. Munstroak ez dira benetakoak, izan zaitez ausarta eta sendoa, eta aurre egin beldurrei. Alex aurkitu behar dugu. Alex, non zaude? Amona, Amona. Zer dagoen galdetzen diot nire buruari. Entzun alduzu soinua hori Iban. Bai, agian Alex da, begiratu behar dugu. Agian Alex hemen dago. Begira dezagun orduan. Iban, oso beldurgarria dirudi, beldur naiz. Ez kezkatu, Maria, hemen nago, baina Alex aurkitu behar dugu. Nire irudimena besterik ez da, nire irudimena besterik ez da. Benetan beldurgarria da hemen, arrazoi duzu, Maria, deitu dezagun Amona. Amona, Amona. Amona, Amona. Iban, Maria, zer gertatu da? Alexen bila gabiltza, baina hemen oso beldurgarria da. Ongi, segi niri. Amona lagundu. Maria, zer gertatu da? Kutxetan zagu erraldoi eta gaiztoak daude, beldur naiz. Maria, jostailu bat besterik ez da. Lodi jostailu bat besterik ez da. Joan gaitezen Alex bilatzera.
Alex. Munstroak, dinosauroak, lagundu. Munstroak. Bai, munstroak, dinosauroak. Iban, ez da munstro bat. Arrazoi duzu, Amona, dinosauro jostailu bat besterik ez da. Zertaz beldurtu naiz. Joan gaitezen Alex bilatzera. Alex, non zaude? Ez ezagun bat etxean. Amona, etorri hona. Zer gertatu da, Iban? Begira, ez ezagun bat dago. Ez ezaguna. Begira dezagun. Ez da ez ezagun bat. Maniki bat besterik ez da. Aurkitu dezagun Alex. Entzun alduzu soinua hori? Agian Alex da. Panbin bat besterik ez da. Baina non dago Alex? Ez naiz gehiago beldur. Amona, lagundu. Alex, non zaude? Alex, ez. Zer da hori? Hau ere ikusten alduzu. Arma erraldoi bat. Nire irudimena besterik ez da. Ez naiz honetaz beldurtzen. Zer, arma jostailu bat besterik ez da. Baina Alex aurkitu behar dut. Alex! Hemen zaude. Zer da hori? Itxaskor, nazkagarri hori. Hau zare bat da. Iban, Maria, loia besterik ez da. Bai, loia besterik ez da. Joan gaitezen Alex aurkitzera. Alexen ahotsa entzuten dudala uste dut. Bai, ikus dezagun. Alex, azkenean aurkitu zaitugu. Alex? Goazen, margotu dezagun elkarrekin. Aurrok, munstroak ez dira benetakoak. Bai, zuen irudimenak sortzen du hori bakarrik.